Musika zuzenean telebista saioa Donostiko Doka antzokira etorri da, Kaleko Urdangak taldearen kontzertu ikustera. Etorri gurekin. Konfinamendua hasi zenetik ez dira geldirik egon Doka aretoan. Streaming kontzertuak bertso saioekin tartekatu dituzte denbora honetan, eta pantailaren bestaldean ikusteko aukera izan dugu guk. Doka aretoa gotorleku garrantzitsua izan da beti Kaleko Urdangak taldearentzako. Sarri jo dute bertan, eta honakoan, modu berezian izan bada ere, agertoki gainean aritu dira. Gure bigarren etxe bat da, oso importantea gaina guretzat, gure berpistea bertan izan zen, bigarren etapa hori, remenekin, da hor presentau ginen. Epe motz hau, bertan egin joan be presentatzia, eta hori, korona dala medio, bertan bera geratu zen, da, izan ginen, eta streaming itxenbo edo oso olakoa, da, venga, bale, jarri nintzen kontatu bat Dokakin, Dokak esan zeban aurrera. Oso ezberdina izango da hori seguru, hori jendea ez dagoengo hor behian betiko lez, Eta, etxian behintzat, garagardo batekin da ikusteko da pixka posteko, Garaia honetan gaizki pasatzen hori da hola. Eta hori, jendiagatik itxen dugu batez, hori betikoa, hori da gure bizitza, Eta hori bari ez gaizer, hori da gure motorra, gure gasolina, gure dana. Distortzioa eta egurra, rock and rolla. Nortasuna izan zen taldearen estudioko azken lan luzea. Geroztik, grabaketa txikiak egin dituzte beti, single eta bildumetan argitaratzeko. Nortasunaren ondoren, Nortasuna diskotik ona, grabatu dio guztia Sound of Sirens estudioan Iruñan, Julen Urtzaizekin, eta bagen euskean nola abesti batzuk, eta ero Kaosa Euskal Herrian bilduman data batzuk zehaztuta zeuden, eta data horiei helduz eta errespetatuz, erabaki genean abesti bat bakarrik ez grabatu, baizik eta 4 grabatzea. Eta hor sortuan, Quasimodo Skins, Kaosa Euskal Herrian bildumakoa, eta beste 3 hauek. Baina azken aldean ateratzen nahi gaitukeenadek orain sortutakoa. Orain, oindala hilabete batzuk, eta hauek ere dituk azkeneko labekadakoak eta azkeneko entzaiotakoak. Smoke Signal Estudioko Markel Urrutiak egin die disko berriaren azala. Barnean diren 3 kantuak maizuk irudikatuak agertzen dira azalean. Diseinua gazorri bilginen, ian hori esan, noken, aukera bat motok ostara diseinua haitzi esan, eta moto ikusitxe denpora faltigaz eta ibilizala eta bat. Nik komenten eban Markel Smoke Signals eroaten da ben diseinatzaile eri komentetie, eta guztu handiz hartu ban, eta guk erreflektetzegun zelan 3 abestiko epe bat zala, eta gure gendun era batera edo bestera 3 abesti horrek portaban errefleketa geratzi. Eta segibuen hartuan ideie eta plasmeban la perfekzion, supliketa zara eta 3 abestisek portaban refleketa dauz. Orduen oso gustora geratu ginen emaitzagaz eta nik uste jentiri bai guztiakola. Diskoari izena emateaz gain, kaleak sutan kantarekin zabaltzen da lana. Borrokarako dei bat da, kaleak berriz sutan jartzeko aldarria.
azkenean abeste hori gure belaunaldixean islada bada, ez? Ze izan ginean, da kaleak ze izan zian guretzat, eta bueno, gaur egun nola egon gauzia, ez? Pixkat hori, lokartu inda, ez, gauzia. Jende bat bai mugitzen ari dana, baina ez dago batasun bat eta ez dago borrokarako grin hori, ez? Pixkat utzita gauz. Gero esan behar bai nazioazkapeneko mugimendu hori, gaztia baten bat egon ginenak hor, ez? Lehenengo lerroan edo esaten da moduan, gaur egun apaldu indala, ez? Eta dano lohartuta garela eta beste borroka batzutan bai sartuta gauz, ez? Beharrezkoa diena, bai feminismoa, bai soziala, langilego klasea, baina bueno, nazioazkapeneko borroka hori pixkat utzin dugu, ez, alde batera. Hori, gehien bat abesti hori horren islada da, ez? Kaleko Urdangak taldearen zenbait kantuetan izan dira keinuak historiari. Boga-boga horietako bat da. Bai, boga-boga egia esan zeadekola pixkat herri honen herri honek itsasoarekin duen loturari erreferentzia egiten dion abestia. Pixkat, esan dira bezala, omenalditxo bat eginez itsasoan ibiden gizon eta emakume eta behintzat horrekin lotura izan duten gizon emakume eta bat bertan hil diren itsasoan hil diren horiei omenaldia. Eta gero, aipatzen diagu igual gehiago zentratze gaituk balearen arrantzan. Eta eterno aipatzen diagu, Mikel Une, adibidez Mikel Une, hau, kuriositatea, baina WhatsAppeko emotikonetan ikurrina ofiziala duena Mikel Uneko, Mikel Uneko bandera, hori kuriositatea bezala. Eta nola, balearen arrantzan, Amerikaren konkistaren aurretik eta horren guztiaren aurretik nola joaten gintuan ara, bertako indigenekin, Micmacekin harremana sortu, tratua, 9 hilabetekoa urtean, beraiekin komunikatzeko hizkera bat sortu euskara eta Micmac hizkuntzan artean. Beste datu, relato txiki bat, gure historia nazio bezala zeukeagon historiari lotuta. Eta hoxe, kantu politiaek eta historikoa nahi diken bezala eta pixkat emozionalare bai. Itsasoari lotuta dagoenak hartukoik horrela. Agian taldeak inoiz kaleratu duen diskorik politikoena da Kaleak Zutan. Zipaio kantua esaterako letra zuzen eta argia du. Indar polizialen aurka kantatzen nahiko tradizio bada. Baina, pixkat beharrezko ikusi dugula pixka gaia berartzea, batez ere ikusi dugulako gure inguruan, herrian, nolabaiteko normalizazio badagola ertzain sartzean, jende gaztea, eta nolabait gizarte serio batek aidar hartzen, normal gisa polizia izatea beste dozein lan bezalakoa dela, eta horren kontra egin genuen. Igual, ez kantu egin zazki politikoak igual historian ingurua duen abesti desente egin ditugu. Beti egon dela presente, eta lau abesti betatik bi dira guztiz politikoak, eta ez dakit. Bizitu momentuak ere nahiko aldrebesa dira politikoki Euskal Herrian, eta nik usutan egizan duela eragina. Kaosa Euskal Herrian bildumarako grabatu dute Quasimodo Skins kantua. Historia xelebra du, Notre Damen bizitakoaren kronika bat. Quasimodo Skins abestize izen da Kaosa Euskal Herrian bilduman sartu gura abestize. Eta abesti hori daue, ataran esan inspirazioa eta hori Parisera egin dune bidei baten kontzertu batzuk ikusten joan ginen. Eta, han gargola batzuk ibil ginen gu, eta gutako batzuk etxera joan ginen artien, beste batzuk goizealdeko ez da izorutan kontzertuk eta maitxu ziren, jakin beste zer okurri Notre Damera joatie.
Ba, Notre Dameran, metroan joateko izen ziren, metroan sarratute egon ziren, uperako Moskorra zan Pariseko kaldietatik 2 ordu izan egoinez. Nalako baten heldu die eta konfesionala esartu gure eta Notre Damen sarratute. Da, bueno, handik bilizin buelta batziko boten, da, bueno, kriston gaba soroa izen zen, eta, bueno, asteburu osoa izen zen bastante soroa. Eta hor izpide eta atara gehen dugun, hori abestiz, ez? Eta ganera, karo, joan ginen herri desberdin askotako jenti, egon ginen hor kuadrilla bat euskaldunena, upelako alietan. Eta, karo, gero kasualidade izan, domekan buelte ginela eta hurrengo astelenien justo plast. Notre Dameko katedralak zue hartuan, eta, bueno, horregaz egin duzen barre asko eta broma asko eta ze hostin zue, zigarro ez duz amate, abesti eta da abesti bat alaiko divertidu edo amenua abesti moduen. Beste talde askorentzako bezala, etorkizuna ez dago batere argi kaleko urdangentzako. Egun, kantu berriak sortzen ari dira lokalean, taldearen 10. urtemuga begibistan. Azkenean gero, 40 aldi honetan gero denbora onda gauzak asimilatzeko, baina ziren pena bat izan da. Europatik kontzertu ez euskagun da honetan, udakoiko kontzertu batzuk ere joko genitun, eta nolabait asmoa zen, lan berri hauek aurkeztea. Hori pikutara junda, ez dakigu zehazki etorkizuna zer ekarriko digun, baina bai daukagu asmoa eta ari gara dena ondo bat dijoa, urrengo diska luzea prestatzen ari gara ja. Eta urrengo urtean 10. urturrena egingo du taldeak, orduan ezin aurreratu erdik zer egingo dugu, baina zerbait etorriko dela eta soka badaukagula.